Azkue Fundazioak digitalizazioaren ariak egitasmoa abiatuko du Bermeoko ikastetxeetan eta egitasmo hau aurkeztu du Bermeoko kafeantzokian. Guztira 200 ikasle inguru izango dira. Elizalde ikastolakoak 45, Sagrado Corazonekoak 38 eta Arosena B, Barrueta B, H-itik 112 ikasle. Egitasmoaren helburua da digitalizazioak gazteen arteko harremanetan nola eragiten duen hausnartu eta gazteek gaitasun digital kritikoa garatzea. Jarduera eta proiektu praktikoen bidez, urrian eta azaroan gogoeta prozesu hau ikastetxeetan garatuko da. Horretarako, bai giza eta bai bestelako materialak bideratuko ditu Azkue Fundazioak. Prozesuan lortutako azken emaitzak ikastetxe guztietako ikasleen artean ezagutaraziko dira abenduan. Sareko gordailu baten bilduko dira partekatzeko asmoz. Ekimen hau Bermeoko udalaren lankidetzarekin garatu da. Gaurko honetan, geure herriko ikastetxietako DBH lau eta batxiller lehenengo mailetako ikasliekin egingo dugun egitasmo bat aurkeztera gatoz, digitalizazioaren ariak. Proiektu hau Azkue Fundazioegaz elkarlanien egingo da. Bermion burutuko da lehenengoko aldiz, beraz, geurie izango da esperientzia pilotue. Izan ere, gure ondoren, Azkuek Bizkaiko beste udalerri batzuetara zabaltzeko asmoedako proiektu hau hurrengoko urtietan. Ezer baino lehenago, Azkueren elkarlanerako jarrerie azpimarratu gure dut. Euren ganaz gendun, beste kontu batzuk aztertuteko asmoz, eta berehala pentsatu ebien gugan proiektu piloto hau garatuteko edo gauzatzeko. Eskerrik asko benetan Azkue. Azkueren azalpenak entzunde, digitalizazioaren ariak proiektue oso interesgarrize iruditu zakun. Bestiek beste, gaur egun funtsezkoek dizen 3 elementu biltzen dauzelako. Gaztiek, teknologize eta euskerie. Eta batez be, bere helburue gaztiengan digitalizaziorako jarrera kritiko bat sortzie eta garatzie dalako. Egunero erabiltzen doguz hainbat tresna teknologiko eta etengabe gauz konektata, batez bezeuek gaztiek, bai askotan ahaztu eitzen dugu jardun mugagabe horren inguruko gogoetie eitzie. Hausnarketa hori, hain zuzen ere, ezinbestekue iruditzen zaku gure jarrerak eta jokabidiek zuzenduteko. Azkanik, eskerrak emon gora dutxiet herriko ikastetxieri, Ignacio Arozena, Elizalde ikastola Sagrado Corazon, elkarlanerako erakutsi dozuen interesagaitxik eta konpromisue gaitxik. Ganera, badaitz asko, azizariela ja, zeuen ikastetxietan, zeuek proiektuek garatuten eta landuten. Azkue Fundazioaren helburue ingurune digitalan eta ingurune digitalaz ari garenan oso gauza zabalaz ari gara ingurune horretan euskararen presentzia sustatzea eta bermatzea da. Orduan, guk proiektu ezberdinak martxan jartzen dugu, baina bai da egia gure jomuga dan edo sarienak gazteak sariela. Azken finean, zuek egunerokotasunean teknologieta murgilduta ibiltzen zarelako eta zuongan sustatu nahi dugulako euskararen erabilera. Kepak esan dau, proiektu honen muinean alkarlana dau. Eta alkarlan hori ez da bakarrik izango Bermeoko udala eta Azkue Fundazioaren artean, zuen artean ere alkarlana emongo da. Kepak esan dau, dagoeneko eskola bakoitzak proiektu bat aukeratu dau eta horretan lanean hasiko zari datozen hilabeteetan. Eta abendurako emaitza bat aukiko dozue. Emaitza hori lehenengo eta ben zuen lanaren produktu izango da, baina emaitza hori Bermeoko beste ikastetxeakaz be konpartiduko dozue. Orduen ez dozue bakarrik proiektu bat garatuko, 3 proiektu barri aukiko dozue. Eta gainera, 3 proiektu horren emaitza, plataforma batean jarriko dugu beste edozein ikastetxe eta gaztek ikusi, ikasi eta erabilidagien.
Orduen, bai da garrantzitsu azpimarratzea proiektu honen muinean dagoen alkarlana eta alkarlan horren garrantzia. Kepak guri eskerrak emon dauzkuz, guk eskerrak emon dautzeguz Diana Frankori. Diana Franko izan da proiektu honen asmatzailea eta berari esker guk gorpuztu dugu. Orduen, Azkue Fundazioaren aldetik eskerrak bai Bermeoko udalari gugaz bat egitearren eta bai Diana Frankori proiektu interesgarri eta beresgarri hau proposatzearren. Uste dut ez dagoela askoz gehiago esateko, protagonistak zuek zarie, zuek aukeratu dozu esan 3 proiektuen garapena, da hemen une honetan garrantzitsuena, eta gainera saio hau aprobetxatuko dugu lehenengo informazio edo hausnarketarako unea sortzeko. Bai, baina, hau da jendea zentro komerzial batetik mugitzen. Bat geldi, zergatik, bere seinalea geldi dagoelako. Orduan, hemen badago, eta hau da berska baldin bada, 2 minutu egoten baldin bada, segurazki berskako propagandaren bat